Zailburua, herri agintari, herri ordezkariok, lanbide ziketako adituok, jaun andreok, egunon. Eta ezkerrik asko nazioarteko topaketa hau antolatzeatik eta bertan parte hartzeko aukera emateatik. For those who visit us, thank you very much for being here and be very welcome to Euskadi Basque Country. Ongi etorriak materia ezberdinetako laurehun aditu baino gehiago eztabaidan eta lanean arituko sarete egunotan zuen bizitzetan ikasitakoaz hausnartzen esperientziak partekatzen ezagutza trukatzen egia da gure realitatea abiadura bizian aldatzen ari zaigun. gaur berria dena bihar zaharra izango da Gaur teknologia berriak direnak, bihar zaharrak izango dira. Baina denak balio aldu aurrera penen izenean, zer da etikoa eta zerez, non daude mugak. Eta egotekotan, nork eta zeren arabera markatzen ditu. Teknologia eta humanitatea etorkizun urbilian derrigorrez ustartu beharko ditugun bi aldagai dira egunotan aztergai izango ditugu hain zuzen ere El comisario europeo Nicolás Nicolás Smith, komisario europeoak ikuspuntu hau partekatzen du eta bere ikuspegia partekatu dugu. Bere itsak eskertzen ditugu. Ideia berdina partekatzen dugu. Evoluzio -teknolo teknologikoak zera beharko du. Zehaztasunez gizakiaren papera azpimarratzea eta bermatzea. Gero eta testuinguru inguru konplexuagoak ezagutzen ari gara, eta zentzu honetan oso garrantzitsua da ulertzea urrengo gehi urteetan zehar. Ez dugula aldaketa progresiboko mundu batean biziko, baizik eta aldaketak disruptiboak izango direla. Errealitatea hau izan ere, ez gaitu ikaratu behar, motibatu egin behar gaitu. Egia da ez ezaguna denak, ba, beldur da, eh? beldurra eragin dezakela, baina beste batzuentzat estimuloa izan daiteke. Argi daukaguna da prest egon behar dugula aldaketa hauei aurri aurre egiteko eta egongo gara. Egunero pausoak ematen ditugu sentzu honetan. Gaur kongresu honi esker aurrera egiten ari gara. Aurrera pausoak ematen ari gara. Erronka argia dugu. Simplea da. Baina kapasak izan behar dugu teknologia eta gizadia konbinatzeko. Kapazak izan behar dugu aurrerapen teknologik, teknologikoak eta ikuspuntu etikoa konbinatzeko. Eredu jasangarri bat daukagu, eta honek esan nahi du progresuak beti gizakiak izan behar dituela ardatzean. Ezagutza, kreatibitatea eta talentua pertsonok daukagu. Pertsonak dira aldaketak burutzen dituztenak. Baita mugak, eta jokoaren arauak esartzen dituztenak ere. Balioetan formakuntza, kapasitazio teknikoa, kompetentziak eta lanbide ezik orokorrean. Gakoa dira Euskadin, zentsu honetan. Beste adierazle bat da lanbide eziketan. Kontsolidatutako eta erreferentziasko lanbide eziketa da. Emaitzekala adierazten dute, askuntza handia egon da, euneko iruro geita, euneko geita marrekoa, asken urteetan, konkretuki. Igoera handia egon da, esparru honetan. Mila bederatxeun eta laro geita amairu lanpostu sortu dira bi mila eta sortzi, sortzitik lanbide ziketan. Eta euneko iruro geita mantendu dira. Eta horrez gain, lanbide ziketako bederatxi kasle amarretatik, euren ikasketak amaitzea lortzen dute. Emaitza hauek oso positiboak dira eta eskertzen dut lanbide hizketak debate hau izatea giza balioak bultzatuen. Eskuntza eta prestakuntza beti defendatu dugun bezala arrakastarengakoak izango dira. Pertsonak erronka berri honi aurre egiteko prestatu behar ditugu. Ez ezaguna denari aurre egiteko prestatu behar ditugu jakin badakigu ez dela erraza izango baina argi dugu teknologia berriak eta humanitateak alabearrez joan beharko dutela lotuta etorkizun hurbilean seguru gaude helburua lortuko dugula gaur urrats garrantzitsu bat ematen ari gara eskerrik asko eta egun ona izan